Prest. Prest. Toda mía. Vale, hori da. Egunon, hasiko gara Iraia Iturregiren prentzaurrekoarekin. Arritzu Iribar, Euskadi Irratitik. Iraia zurekin. Kaixo Iraia eta, eskerrik asko. 22. jardunaldia, Levante, sailkapeneko 3. zuek 11. azkenengo txampan zaudete, eta ez dakit, ez goruntza, ez beruntza, iaia esan daiteke ez duzule ezer jokoan. Zer egiten ari zarete lehiakortasunari, motivazioari eusteko? Bueno, egia da, ez dala erraza, ze azkenean jokalariak nik oso nekatuta ikusten ditut, bai fizikoki eta bai mentalki. Normala da, nik uste talde guztiak gaudela berdin, ze azkenean gure aurre denboraldia uztailan hasi zen, baina taldeak maiatzean ja, egin zituen 3-4 aste ere aurre denboraldi aurretik entrenamenduak, eta orduan maiatzetik orain arte urtebeteia daramagu denboraldi bezala, ez? Orduan, zentzu horretan, ez da erraza, baina, kontziente izan behar gara, azkenean niretzako gauden klubean atletiken, ez dala berdina 8. edo 12. gelditzea, hori argi eduki behar dugu, ambizio hori izan behar dugu, eta jokalariei azken esfortzu bat eskatu diegula. Badakigula nekatuta daudela, baina, soilik partida gutxi gelditzen zaizkigu, orain Levante eta gero astebeteen 3 partida, eta hori, azken esfortzua egin behar dela. Gero, baja pilo ditugu oraintxe bertan, uste dut 6 baja, eta azkenean 2. taldeko jokalariak deitu ditugu, horretarako dagoelako 2. taldea. Iraia, ez dakit buruan zuk orain, bai, liga bukaera hau, baina agian ere unea aprobetxatu dezakezu datorren urteari begira? Bai, egia da, buruan ja zigarela apur bat pentsatzen zelan izan daitekeen datorren denboraldia, 2. taldetik ze jokalari interesatzen zaizkigun lehenengo talderako, eta zentzu horretan horregatik ere deitu ditugu 2. taldeko 5 jokalari, euren liga amaitu delako pasan astean, eta guk liga amaitu arte gurekin egongo direlako. Bai, lehenengo taldea laguntzeko, baita guk ere, haiek ze egoeran dauden jakiteko. Levante, sailkapeneko 3. talde indartsu bat liga honetan, ez da erraza izango? Levante 3. sailkatua dago oraintxe bertan, Real Madridekin borrokan 2. posturako, puntu bateko aldea soilik daukate, 3 partidu faltan. Eta zentzu horretan argi dago Espainiako 3 talderik honetarikoen artean dagoela. Azkenean lan oso ona egin dute urte osoan zehar, Levantek pilo bat urte daramatza Championsa jokatu gabe eta oso eskura daukate, eta Superkopako finalean eta Kopako finalean egon dira. Beraz, nik uste horrekin ikusten dugu partidak izango duen zailtasuna, beste eguna dabiz Levante Barsaren kontra Kopako finalean 3-0 galtzen joan eta ez zuten amore eman, eta 3-2 jarri ziren, gero egia da, Barsak aukerak izan zituela, eta 4-2koan amaitu zela partida, baina horrek ere soilik joko aldetik, zen badakigu Levantek joko aldetik, herramienta asko ditula, baizik eta ambizio aldetik, eta mentalki ere oso talde gogorra dela, ez duela inoiz amore ematen, eta gainera Levantek normalean gol asko sartzen ditu ia partida amaieran, batez ere Ester dauka hor, oraintxe bertan ligako golegilea dena, Jeni baino gol gehiago ditu, eta zentzu horretan oso talde gogorra da.
Iraia, datorren denboraldian, espero ezagun Eibarrek arazorik ez izateko mailari eusteko eta alabalitz, alabesen igoerarekin lau euskal talde liga nagusian. Ze balorazio egiten duzu honetaz alabesen igoeraz? Bai, argi dago, hemendik zoriondu Alabes, baita Villarreal ere, eta Osasuna ere, segun azken urteetan, borroka polita izan dute, lehenengo mailara igotzeko pena soilik talde bat igot behar dela, azkenean nik uste Alabes eta Osasuna lehenengo mailan egotea guztiontzako pozgarria izango zala, eta bost talde eduki lehenengo mailan, ea datorren urtean posible den, eta argi dago, azkenean emakumezkoen futbolean euskal futbola beti izan da erreferente, beti izan ditugu talde onak, talde oso lehiakorrak, tituluak irabazi dituzten taldea, guk ligak, Realak kopa, eta Eibarrek, denboraldi orain egia da azken txampan arazoak izan dituela, baina nik uste denboraldi oso ona egiten ari dela, igo berria den talde bat delako. Eta gainera, badakigu Reala, Atleti, Eibarrentzat ere ez dala erresa jokalariak fitxatzea, egia da txerritik ekarri dituela, jokalari kataluniarrak ere ekarri dituela, baina mutilez nik uste klub txiki bat izan da, sekulako errendimendoa atera duela eta sekula ondo funtzionatzen duen kluba dala. Aprobetxatuz bakarrik nagoela. Iraia, Laister ja 15etik aurrera liga profesionala izango da emakumezkoena. Zer esan nahi du horrek? Egia da, ez dakigula oraindik ze onura ekarriko duen liga profesionalak. Komentatu digutenez, alde batetik partzialitatea kenduko da, hau da jokalariak jardunaldi osoko kontratuak izan behar dituzte, hor hobekuntza bat egongo da, bai baldintzetan, bai baldintza nik uste egunerokotasunean eta baita salarioetan ere. Eta gero, egia da ere, ikusi behar dela non jarriko dituzten baldintza minimoak, ze errealitatea da, nik orain adibidez entzuten ari naizenez, hori Amorebietaren zelaia bigarren mailan jokatu aldan edo ez, baina orain federazioak sortu berri duen lehenengo RF-an ere, baldintza minimoak nesken lehenengo mailan baino askoz ere altuak dira. Hau da, zelai aldetik ere, adibidez, guk lehenengo mailan, nesken lehenengo mailan ditugun 4-5 zelai, ezingo ziren jokatu, mutilen, digamos, 3. maila batean, lehenengo maila, 2. maila, eta orain sortu berri den maila, 3. maila bat izango litzateke. Orduan, zentzu horretan, espero dut gutxienez, liga profesionalak ekartzea ere baldintza minimo batzuk, bai bidai aldetik, ze jokalari edo talde batzuk izugarrizko bidaiak egiten dituzte, gero bai zelaien baldintza aldetik, ze nik uste ikuskizuna saldu nahi badugu edo ikuskizuna izan nahi badugu, zelaiek ere baldintza minimo batzuk izan behar dituzte. Eta ze azkenean, partidu askotan, zuk lezaman partidu bat planteatzen duzu, eta beste zelai batera zoazenean, eske beste futbol bat planteatu behar duzu. Eta zentzu horretan, formakuntza aldetik ona da, hau da, adibidez, gure Reto Iberdrolako jokalariek, edo gure jokalari infantilek, edo kadetentzako nik uste oso aberasgarria dela, baina lehenengo maila profesional batean, nik uste baldintza minimo batzuk egon beharko liratekela, atzerritar aldetik ere, nik uste hor normatiba aldatu behar dela, ze ez da normala talde batean 15 extrakomunitario egon ahal izatea, eta ea zelan regulatzen duten, oraindik hori informazio hori ez daukagu, baina nik espero dut onuragarria izatea emakumezkoen futbolarentzat, jokalari ontzat, eta baita ikusleentzat eta ikuskizuna egon dadin.
Lehen bukatzeko, azkena lehen aipatu duzu, neskak taldea jokalariak nekatuta daudela, eta zu zeu nola zaude? Behitu, ni eta gorputz teknikoa ondo, azkenean gu urtarrian sartu ginen, eta gu indar askorekin gaude, zentzu horretan ni lasai nago, ez nago nekatuta, baina egia ere nik urtarrian hartu nuela taldea eta ez maiatzen. Orduan, zentzu horretan nik jokalariak ulertzen ditut. Orduan, gure lana ere bada, alegintzea jokalariak hor txispa apur batekin eukitzea, segia da, fizikoki ere igartzen zaiela ja, azken beste, pasan astean izan genituen 3 partidetan igarri izan, jokalariak ez daudela oraintxe bertan aste batean 3 partida segian jokatzeko, eta, esaten duguna ere mentalki. Baina, guk azkenean, 2. taldean egon garela, eta gero lehenengo taldera igo garela, guretzako ere aldaketa bat izan da, eta zentzu horretan, gorputz teknikoa indar askorekin dago. Eskerrik asko eta zorterik onena, igandean Levanteren kontra. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko, Arritxu, agur. Agur, eskerrik asko. Vale.